antzerki musikal hori oso komertziala balin bada, oso lehenengo mailako mainstream hortan dagona, hori etorriko da Madrideko produktora batetik. Baina mengo amateur diren batzuk hori egitea, Guri kostatu izan da obra saltzea eta areto bat aurkitzea. ze zaila dan ezer ezitik. Amateur izan da zerbait plazaratzeko eta jendeari gerturatzeko bideoiek aurkitzea. Gutako batzuk duela ez asko topatu gara antzerki musikalarekin eta bestearekin eta antzatzearekin, baina egia esan oso divertigarria da. Azkenean hiru diziplina batzen ditu. Intensoa da, zaila da, baina oso pozgarria da. Ez gu dena kantatzen egiten dugu. Denbora guztian. Bai. Kanta eta dantza beti. Eszenatoki batera igotzen zarenean eta berretako magia hori sentitzen dezunean, gehiago nahi duzu. 2 urtez daramagu ensaioak egiten, jende asko gaude murgilduta obra hontan. Sortu zen dana gutako batek antzeslan bat idatzi zuen. Guztioi aurkeztu eta maitemindu ginen. Personaia pixkat estrampotikoak izan daitezke, hainbat momentutan sentitzen zerala identifikatuta. Momentu askotan nor ez da baztertua sentitu izan bat egitegatik, ez? Hau gehiago etxeko musikal bada,